Komentario atzegin zaiola dirudi. Bere alboan, ohe gainean, zabalik jartzen du eskua. Ea, ezer zaitez. Iñaki Abaitoak zutik segitzen du belardian. Bisitarien aurrean, gurasoek eskatzen dioten poesia esateko gai ez litzateken aurra bezala. Ba aldakizu bat ondo ikaragarri itxusi bat geratu zaidala? Leihora hurbildu da, handik ihes egiteko gogoari eutsi zinikia. Ertz batetik txingudi dakusa, laino mehe, zuri, zikin batez inguratua. Ura arre dago, arbelesko, eta antzetek elkarrekin gurutzatuz egiten dute egan, noragabe. Itsasontziek urdin eta berde, barrantz tiratzen dute ainguretatik, itsaso zabalaren bila. Eta endaia eskua luzatuz uki daiteken itzal horiska bat da. Benetan sentitzen duela esaten dio, bueltatu gabe, ebat ondoa non geratu zaion galdetzea arrunkeria litzatekeela pentsatzen duelako. Sentitzen dut, esaten dio, benetan sentitzen dut. Zergatik esen idan dena kontatu, berdin egingo nukeen, zuregatik edo zer gauza egingo nukeen. Isili geratu da une luze batez, bat-batean nagusitu den iluntasunak hartuta bezala. Ohea, komoda, armairua, laranja ukitu batez argitu dira. Badakizu, eta oizuen bezala erantzunari itzeron gabe, gizonark oheratzeko proposamen agen zidan, fragan, akordatzen fragaz, pentsio triste hartaz, Iñaki Abaitoak leiho aurrean dirauzutik. Aurreko gurpila lertu zitzaidan eta arbola bat jo nuen. Itxuraz, bera oinez atera zen, baina pistola galdu zuen. Hilketa askoren egilea zela esan zioten Diegori.